San Juan urteko egun magikoetako bat da. Tradizio ugari daude oraindik gure artean. Batzuk suarekin lotuta daude. Antiguamente se hacía una hoguera en el monte encima de Casa Vicente y se quemaban los pellejos viejos de vino. En otro tiempo, los niños en compañía del cura subían al pico Armiquelo y hacían una hoguera para que se viera por los diferentes lugares del entorno. Beste batzuk urarekin. Esate baterako eguzki atera aurretik ihintza hartzearena. Antzinako ohitura bat, gure herriko herrietan oso ohikoa, San Juan sorta bedeinkatzera eramatea izan da. Domaikian, 21. mendean, ohitura honek oraindik irauten du. Eguna iristen denean, eguzkia atera aurretik, lore batzuk biltzeko ohitura dago. Etxeko emakumeak egin ohi zuen lan hori. Lore asko egon arren, hauek dira ohikoenak. Intxusa, elorri zuria, arrosak, malbak, berbena, beste landare batzuk hauek izaten dira. Iratzeak, irua, ereinotza eta milorria. Herri bakoitzak, familia bakoitzak, pertsona bakoitzak bere moduan egiten du lore sorta. Jatorrian, landare hauek edo horietako gehienak behintzat sendagarriak dira. Emakumeek beren propietateak ezagutu eta beharrezkoa denean erabiltzen dituzte. Familiako kideek eta etxeko animaliek jasotzen dute onura hori. Kanpai hotzak eliztarrak biltzen ditu. Etxe batetik eta bestetik udako solstizio erritual honetara joaten dira. Sendagarri horiek, San Juanetan hartuz gero, haien propietateak handitu egiten direla uste zuten. Eta bedeinkazioa jaso badute, sendatzeko duten indarra are handiagoa da. Donde la medicina no era química, eran plantas. Y además, esta medicina la practicaban las dueñas de las casas, de los caseríos. Hacían sus mejunjes para la salud de las personas y también del ganado.
egun honetako mesan, apaisak herritarrek eraman dituzten sorta guztiak bedeinkatzen ditu. El Señor esté con vosotros. La bendición de estos ramos, como remedio de nuestros males y enfermedades, Bedeinkatutako sorta altxor bat izan da gure arbasoentzat. Segurtasunik gabeko mundu batean, etengabeko mehatxupean bizi baitziren beti. Solemnitatearen adierazpen gisa, prozesio bat ere egiten da. Bedeinkazioaren ondoren, emakume batzuek atean jartzen dute sorta. Etxearen babes gisa, espiritu txarrak eta ekaitzak usatzeko. Batzuek, sorta, ate ondoan dagoen ferran jartzen dute, zamalkadurak lotzen ziren tokian. Babesteko, etxeko gune desberdinetan ipintzen zen, eta oraindik jartzen da. En casa de mis suegros, el ramo de San Juan se ponía en la puerta y en el balcón. Ezen falta, sorta atearen barrualdean jartzen zuenik, etxe barrua defendatuz. Deabruak eta beste gaitz batzuk tximiniatik sartzen zirela uste baitzuten, eta han ez zegoela defentsarako aterik. Beste batzuek, zuzenean jartzen dute sorta ganbaran. Auspez, urtean zehar, gaitzen bat izan ezkero, beharko dituzten landareak erabiltzeko. Elorri zuria, ekaitzen babeslea zen. Pertsona bat, mendian, ekaitzak harrapatzen bazuen, elorri zuri baten azpian babesten zen. Uste baitzen, zuhaitz horri ez zitzaizkiola izpiak erortzen. Otra de las utilidades que se le daba al ramo era quemarlo en la misma habitación donde fallecía una persona para purificar con ese humo la habitación. Y también se esparcía por toda la casa ese humo para purificar la casa. Ustearen arabera, intxusakea oso ona da aginetako minarentzat. Begietako, arazoetarako, arrozaz eta intxusaz garbitzen dira. Milorria, beherakoari aurre egiteko erabiltzen da. Berbena, sinusitizari aurre egiteko erabiltzen da. Ez da falta, sorta etxeko atearen barruan jartzen duenik ere. Deabrua eta beste gaitz batzuk tximiniatik sartuz gero haiengandik babesteko. San Juan Lore sorta bedeinkatzera eramaten zuten. Eta bedeinkatu ondoren, 9 egunez ate aurrean jartzen zuten. Ondoren, egun horiek pasata gero,
lursailetara, herriko lursailetara eramaten zituzten, zati batzuk eginda, bedeinkazio moduan. Aurreko urteko San Juan sortatik sobratzen dena, ez da botatzen. Baizik eta hurrengo urteko etxeko zuan edo San Juan zuan erretzen da. Bedeinkatutako ezer ez da botatzen.